Anita Parker, Arrasateko taldea esango dugu, naiz eta Bilbotik eta Nafarroatik ere taldekideak batu zaizkizuen Jon Arratsaldeon, Ane Arratsaldeon. Bueno, laukotea, laurak ikusiko ditugu, gure oholtza txiki honetan, plazerra da guretzat, ostegunetan zuzeneko musika jasotzie telebistan, ez da erreza? Ez da erreza, eta guretzako be eskertzen da, aber hau ja itxura bihurtzen dan. Ez da erreza horri buruzko gogoeta eta irakurten egon nahi zuen elkarrizketa batzuk eta behar dalako, ez da, bultzada hori eta plazak behar direlako beti egiten danien zeo zer barrize, hau zegoen disku edalako, barriek etzarete, ofizioan, baina lehenengo diskoa da, behar direlako plazak irakusteko bai, ez da? Bai, eske gu gure burua apostua espobeitzen inork ez da, orduen hori behintzet merezi dugu, ez? Bueno, apurtxu bet, ja, erritmoa sartute, ja, erritmoarekin beste delako elkarrezketa bat egiten delako. Hane, poste naiz ezagutzi ez, aurretik ezagutu barik, indarra badauka honek, indarra jartzen diozu, Zezango dizugu guk, gure umetxoa da, Anita Parker eta bere abestiak, beraz, bai, guretzako, lan polita eta indartzua. Izargorria lehenengo diskoa da, Jon, Durangoko azokin aurretik egon ginen, zurekin berbetan apurtxuet, otxenean eta kontzertuak zenituztela, eta esaten, gaur ezagun musikari buruz gogoeta egingo dugulako, eta esaten zenigun, eta kontatu genuen. Besteak beste harima hortxe, goze taldetik Iñakita zeu geratute, nola Anerekin topo egiten duzuen eta zenituzten abestiek sekulako harima berria eta bizitza hartzen duten. Bai, azkenien hori da pertsona ezberdinen kombinaketa, ez? Gu abestiak egiten jarraitzu genuen, eta Sote Estudioa elkargune bihurtu danez bebai, han musika pasetan die, eta enola pasauza Ane eta Pentatonik bere lagunekin eta gogoratu ginen Ane, jatorra, eta bota genuen hor dagoa eta berak hartu zauen gustora eta partida irabazi da. Bai. Eta diskoa egin, diskoari buruz hitz egingo dugu gero, 6 kanta oso erraz entzuten dan diskue, sekulako indarra ematen duena, honek badako horrelako piziposta, esaten genuena swing hori ez da, baina rock puntu hori ere badaukana, zer da Anita Parker? Bizontzat galderi ez da eskapatzen inor, bizok erantzun behar. Anita Parker zer da, Anita Parker jaio berri den norbait da, generorik ez daukana. Eta, ja, ibiltzen hasitana, ja, pausu batzuk eman ditugu, zuzeneko batzuk eman ditugu. Eta oraindik osatzeke dagoen pertsonai bat da, oso horrenek esaten du askotan gure Frankenstein txikia dela, ez da? Eta oraindik ez dakigu nora iritsiko den, edo zer egingo duen, hori publikoarekin batera hartu eman horrekin jakingo dugu. Bukatzen den hau edo nora eramaten gaituen honek. Eta bizipoza badauko, baina mala letxia be bai. Gure dugu be dantzaen, baina apurtxo bat be barruko zelula honek eta neurona honek be dantzan jarri, eta gure dugu be gure mezu eta gure gizak be bai botatia modu holan divertigarri izan, baina bai ez dugu aztu bier, egualdizaz berbaitzeko ez dauela girua, ez dakit. Bakarrik edurrana ez da enbier, edurren azpixen dagoena batzutan garrantzitsua bada, ez. Ze onto esan zuntana ez errezen barik. Anita Parker, izena oso politxera. Horri buruzko gogoeta egin genuen, diskue be bai. Beitu, zederra, diseinue, hori, kutsu komikietako atzera, eramaten gaitu honek, musikak be bai, esan dakue gaur egun kokatzen garen arren eta sondo kokatzen garen arren gaur egun zuen disko entzuten. Baina egin duzu jolas hori ez da? Bai, diseinu eta hori, gure taldeko Aitzitte Iñakin lana izen da, eta bera egitze esan beti landu dau diseinuak asko, eta pop ikutu hori dauko, eta gu oso pop salia gare pilula horren kontzeptuan, ez? Pilulatxuak bota, batzuk pozoiakin, beste batzuk igual azukerreaz, baina eta hori be horti doia. Bai, eta izenak ere bai, rollo ona edo transmititzen du, eta izen eta bizena daukan talde bat garela, izaera duen talde bat. Beste talde batzuetatik zatozie, hori hitz egingu, aipatu dugulako gozean ez noiztik musika egiten, eta ze taldetan? Txikitatik gustatu izan zait pila bat musika, eta 18 urte inguru nituenean, kuadrillakoekin, Pentatonix Folk proiektuan ibili ginen pare bat urtez, eta gero zango dantza plaza batean, bai.
Eta orain Anita Parkerren bestelako izaera horrekin, indar horrekin ikusi nahi zaituztegulako, eskalariak taldean ezagutuen olatz bai, batu zaizue, sartu Iñaki tolatzan dauzelako, zain hartu leku ezabek ikusteko gurakulako, entzun egingo zaituztegu, eta gero jarraituko berretan, sekulako martxa daukalako, nek etxeko denari esan hortxe geratzeko, gaur gozatu egin behar dugulako. Hau, zezinio dobli izango da gainera, Olatz, Iñaki, Aneta eta Jon, osoron. Anita Parker, zeuen musika, entzun nahi dugu. Entzako, bai. Bultzada barnera, bultzada kanpora, zakon arrastu ezertzera noa, euri garaian hobea dardoa, burua lertzeak eskuak botzikoan, tripan zizareak zaratak kalean, koko zapaldu zoru perfektua, gauza bakotiak nahi ditut maitea. Danak dantzan etxien bai seguru. Hane, Jon, ze ondo, ze martxa, jartzen ziren. Jende askok siestarako erabiltzen du hau, badakinik hori. Bueno, hortarako bizikleta da, hortarako bizikleta da. Gaur ez, ze martxa irradio zuen, ze musika. Hori da honena, Hane? Ja kantatzen hasten zarean, mugitzen hasten zarean, barruko dana erakusten hasten zarean. Bai, egia zan, nik zuzenekotarako gogo handia neuka, baina era berean erronka handia zen. Guk lehenengo diska atara genuelako eta gero ja zigarelako zuzenekoak egiten. Baina zuzenekoetan pilo bat disfrutatzen dugu eta oraindik oso gutxi eman ditugu, zuzeneko gutxi izan ditugu eta badaukagu gehiago emateko, baina zuzenekoetan, bai.
esan dugulako urtetxu bet, 2017an horre proiektu barri bat izan daitekena sortzen hasten da, udien grabatzen duzue disku ebe bai, eta udatik ona oso gitxi pasatu da, eta esan dako, ez dakigu bidea hasi dugu, ez dakigu noraino eramango gaituen honek, baina zeitxura ona. Bai. Jon, divertitzen, ez da? Bai, azkenien funtsa hor dau, ez? Gu disfrutatzen dugu, guretzako gozamena da, eta aukera, zure sormen maila hori barutia jendien aurrera, eta gainera disfrutatzea, eta eurak ikustia disfrutatzen, benetan plazerra da, eta gu oso posigaz esan bio. Oso arrogaz lan honetaz, eta espero dugu, lan gehiago itxi eta arrotasun hori puzten dan modu honien, klaro, ez da gure be. Gaur oso guapo torrezaro, zer da kontzertuetako alkondarie? Uniformie, bai, uniformie ekarri do, bai. Azkenien telebistan, hori, familixakuek daz begira, eta gaur nire familixako asko konturatuko dio, hori zer iso doi, Telebistan agertzen zaren nien kutsu hori hartzen dago, ez? Zaindu behar dalako, badakolako zozer zaindua, ikusten dalako hori, gogoa daukazuela, gogoa ikusten danien, sentitzi oso gauza ederra da. Baina gogoa ikusten danien, matematika ikusten duenien, hori azkenean kontagiatu egiten da, eta hori gustora hartzen da, besti epe bai hartzen du gustora. Gauzatxu beti irakurri dudalako, Iñaki eta Zauri egindako elkarrezketa baten, harritu gara, harritzeko gaitasuna izan dugu, Anita Parker eskuartien hartu, Anita Parker zer bihurtzen ari den ikusita, harritzeko gaitasuna izan dugu, horren beste urteta gero. Bai, eske, hori da, musikak eta, bueno, sormen lan danak daukiena, zemuten da bela, dana ikusi dozula, eta sartzen zara lan berri bat itxen, eta uste dozu, betikua, edo, batzutan bez sartzen zara olako tunel, eta egiz esan hasi genien sortzen abestitza, zupeti zatu zu, honek itxura hona dauko, baina, klara, ez dakitzu, eguak badauko bere. Eta gero, kanpora zuiz, eta azkenien hasi berri bihurtu gare Anita Parker bezala, bihurtu gare gu parkertar batzuk eta gare hasi berrizak. Eukiko gure motxilatzua horratzien, baina atzien eratu da, eta berrixe gare Anita Parker da, L'Orealeko produktu bat bezala, izen da. Urte barriarekin hasierak ikusten zaizkigunak, urte barri hon da horrek, txutilako nesan, urte ederto etorriko da, urte barriz ederto etorriko da. 6 kanta, ez da asko, ondo da hube bai, Diskoen arabera, disko batzutan 15, 12, 11, 10, 9, 4, 6 kanta. Bilatutako zio zer da? Bueno, jendea, holan gehiago oren gogoz gelditzen dan. Niri baten batek izan dit, hori, labur egiten zaiola dizka, eta hori oso ona da, ez da? Ikustea batzuei labur egin zaiela, seinale ona da. Eta nahita egindako zerbait. Azkenean estrategia ere bilakatu den zerbait izan da, utzi ditugu beste 6 abesti zuzenekoetarako. Eta era honetan, gustoko duenak joan behar dut zuzenekoetara, gainontzeko 6 abestiak ikustera. Eta bertan ditugun, beste sorpresak, edo beste estiloak, edo beste... Aperitibo txiki bat, bai, esango denuke, lehen hartzen genuelako, ohiturak diez, geu garalako, azkenien pertsona berdinekara. Baina lehen hartzen genuen atxalde oso bat disko bat entzuteko. Diskoa jarri, letrekin gozatzeko, ez dakit, bestera batera betetzen genuen, segurazki, gure izialdia, orain ez dugu egiten hori. Nik neuk ez dut egiten hori, disko bat hartu, sofan atxalde baten eta gozatu hasieratik amairara. Orduan, iruditzen zaila disko formatuen dakarzu jezeo zer, harineketan gabiltzen momentu honetan, sei oso ondo entzuten dela, eta oso ondo, eta jarri, entzun. Azkenien izen da apur bat, gauzak suertatzen doiz, eta gu engenun maketa moruko bat, guretzako maketa bat sana, edo, aurkezpen txartel bat, gero dana maukako lagunak sartu ziren, eta orden dana apurtxo bat azelera hoen ja, eta oso posigaz, baina aldi berian holan bihurtu da, jentia gure dagoena gehiago, Anita Parker gehiago ezautu, zuzenekotara urbintzia dauko, ze azkenien holan ezautuko gaitu gure osotasunien, ze guri guztetagako izerditza bota, dantzaen, eta gure bafle potolo hortatik gure egi txiki horrek botatzea. Nebri bai, dantza egin izerditza bota, kasu honetan zauek entzuten. Abeslari izatie, ondo dongo zan, zen nahi zuzen handitzen, nik abeslari, bai, zuek basari, aneze ondo. Kontatu berri da zue, 6 kantu hauetan zer dauzen. Zuzenekoetan ikusi nahi dugunok Anita Parker, noiz dauzen,
kolaborazioek aitzik galdetuko zutielako. Esan zu, estudioan zauzi arrasaten, zuen zote estudioan, eta musikari asko pasaten die, tartienan eta ezagutzen dugu, eta geure hartin zaten du. Ze ondo honek, zein dardakon, zeo zer aldu egin. Agian sare hori izango dalako gauzarik ederrena, bai, kolaborazioen zerrendi ikusita, lujo atalako bai, ez da, Jon, azkanien danok alkar ezagutu. Bai, hombre, lujua da... Eta esateran ninduan, segitxiraz konformatzen gara, ez handizena da hori. Handizena da hori, batzen gara nien eta alkar gozatzen du nien, ez da? Azkenien musikakin apurtzen dozu, beste hizkuntza batzukin igual apurtzia zaiagoa da dien muga horreik. Eta bueno, gu batzutan lagunak die geixenak, gure kolaboratze geixenak lagunak die, baina beste batzuk baitu egin ditugu zuzenien. Osea, etorri die estudizora eta esan dugu, venga, sartu hor, izten dugu batia, eta gainera gure zera, Iñaki bere ordenagailuaz, gure zera, hau jarri hau kendu hau esto, eta baina da lujo bat eukitzea, Koldo Uriarte bezalako teklista bat, edo Sigor de Zeta bere skratxekin, edo Jon Kaiman bera tromboiakin, azkenin ikustia borondati dauela, eta zure Frankenstein horrei, janztieko gogua daukiela, esan bihotzut, ba. Ba, ederra. Zuzenekuek zelakoek, die, ane? Ba, guretzat oso bereziak, baina, bueno, agian harritzekoak edo, claro, aradoan jendeak zerbait entzun baldin badu, entzun du diskan dauden 6 abesti horietako bat, edo dena delakoa. Eta orduan baditu beste 6 berri. Eta badirudi batzuei behintzat hori gustatu egin zaiela, sorpresa hori bai, ezta? Freskotasun hori basoaz, eta hau badakit, baina hurrengoa, hau gustatu zait, edo hau ez zait horren beste gustatu. Zuzenekoak, alakoak, igual sorpresa batzuk ere baditu zuzenekoak. Zuzenekoak noiz? Non ikusi izango da? Noiz, larun bat honetan zita hundian, Euskal Herri oso egongo dela Bilbon, espero dugu, hori, presuen eskubideen aldeko manifan, egongo gare gure bultzatxua muten, gure modura, gure abestitza joten, egun berien azpeitxira jungo gare. Nogenekin batera, hanbe izerdi, geratzen gakun izerdi gutxi hori botatzera, eta gero Bilbora bueltatuko gare, hori ilusinua be asko itxen duzku, batez be taldeko nagusixei, Lagartija nikendako kontzertua zabalduko belako, eta hori guretzako da, Otsaiaren 2an. Bai, hori ikusten duen, ze egundan, nabil ikusten, barikuen, ostirela. Eta gero 17an, Elizondon egongo gare, Otsaiaren 17an, Elizondon untza taldearekin batera, eta guretako, jazta, Anita Parker hasi da ibiltzen, eta ontxe gu atzetik goiez. Disfrutatzen. Gernikan lekuek jaialdian bebai, apuntatuta daukagulako, eta hemen musikatxuet prest daukagulako gero zuek eta gero jartzeko. Orduen, zuzenekuek bagatoz, pizkanaka bebai, ez da negua izaten bez ala ere, momenturik onena, baina... Baina geu berotu gare, negu hontan berotu gare. Ederto, euri garaian hobea ardoa, entzun zui, ezta? Zerra besten diguten hauek. Orain eta beti, entzun dugun kantue, zabaltzen dagoena, disko zabaltzen dagoen kantue, Michel izan zalako bebai, okerrezpan hau zingela, aurkezpena. Bai, aurkezpena. Bota genuen lehenengo abestia izan zen, jaizarera igo genuena, eta... Mix hori ez da, nazte hori bebai, hizkuntzen arteko bebai, apurtxuetera ikusten dagoena zer dan bebai, ez da, Anita Parkerren espiritu hori. Bai, hor BDZ dau, bere skratxekin, eta izen zan, gainera, azkena bestiza, hori sartu zen, batzutan olako magiak sortzen die, batzuk landu itzen dozu asko, eta beste batzuk sortzen die holan, eta izen zan olakua. Hasieran ez genuen intentziorik diskan sartzeko, eta azkenengo momentu esan genuen. Bueno, hau ere bai, venga, hau ere bai. Eta azkenean, single moduan atara genuen, orduan, bai, posik. Batetik hirugarrena salto egin dudalako tartien entzun gabe utzita asko gustatu zaidana. Bai, agian... Guri ere asko gustatzen zaigu. Guai da hau entzun gabe, Bai, guri dana gustetarako, baina entzun gabe azkenien da... Hori bai urteten da, apurtxo bat elektroswing etiketa hori jarri da hoi edo definitzeko, dana definitu behar danez, baina entzun gabe apur bat urteten da, elektropopagoa da, eta dantza itxeko, eta bakoitza bestientik hurbil egoteko abestia proposa da. Da gero sutilezi hori izaten gauzena, ez da? Hemen dantzan gauzelako umore jakin batekin entzungo dugulako hau,
neure kotxeko bidaiak datozkit burura, zema buelta eman behar dio da noneri abesteko eta bar, baina entzun gabe aditu, ikusi gabe begiratu, horrelako sutilezio hori, ezta? Itzarroak, lelozarrak eta ustelak, isildu aurretik lertu dezagun oraingoa. Hau entzun dudanean, ja para egin dudalako eta irakurtzen hazen naizelako, mina ez da eten gure zauriak eskutatzean, eta bar, kanta ederrak dielako. Amaia zer esanik ez, lagun handi bat, joan zitzaigun guzti, eta zuei batez ere lagun min bat. Bai, uniformien dau, hemen dau. Eta, bai... Musikaren munduan ezaguna, Amaia Paulaza, eta... Bai, eta bera beti itzal hortan lanen jako emakume askok bezala, einabiena lan beti itzalien, eta bera zan funtseskua, izen da, mugarri izen dien lan askotan bera izen da funtseskua, eta aitortza bat merezi zauen, lasterregi jun jakun, baina, bueno, bere energia hemen geratu zen, eta gu transformado besti txiki hortan, eta hori da gure tributua gutxiena, enleken gutxiena hori. Kantu honetan bebai entzuten da, eta errepikatzen da, eta iruditzen zaite diskoren laburpena bebadala bebai, ies egin beti, baina aurrera ies egin ez da. Hori oso garrantzitsu da bebai. Behar ditugu iesbideek, musika bada iesbidea gure egunerokoen. Zuentzat lanbide... Ofizio, dirurik ez, baina lanbide zeregine izati ez gain. Diru ez bai zeregine bai, ofizioa bai. Ofizioa bakarrik, ofizioa neuretzat, zuentzat ofizioa bai. Musika bada iesbide bat danontzat, izan behar da. Bai. Iesbideak behar ditugu, baina aurrera egitibe bai ez da. Bai, guretzako beharrezkoa, bai, bueno. Nik uste dut taldeko danentzat, musika da eskape modu bat, bai. Bai, baina hori bai, gure amorrua hor botata, ez da gure bizipenak edo gure egi horrek estaltzeko iesbide bat, azkenien hori, zure esan dozuna, aurrera itxia, eta amorru hori aurrera botatia, eta ez geratzia atzera begira, agian... Lehen esan diazuna, Jon, bai, handik gatoz, bai eskara hori. Claro, hori da. Handik gatoz gara, horregaitxik gara seguraski garena, handik gatozelako, baina aurrera guez, momentu honetan hau da, da beti zerotik hasten da, eta ofizio batzutan beti zerotik hasi behar da, Gurien bebai, atzoko elkarrezketa onak ez du esertarako balio, gaurko espada ona ez du esertarako balio, zuena bebai. Ze diskona oraino gehi urte, ez du esertarako balio, gaur egun. Batzuk hortaz bizi dion dion, baina gu... Baina ez da gure kasua izango inoiz. Ez da gura, bez, ez da izango inoiz. Bueno, eta esan dako izar gorria, diskoari izen ematen diona eta bitxo horrekin amaituko. Bitxuek behar dietarteka, Bai, bitxuek danok gara, Danok gara. Denok gara. Batzuk bestea baino gehiago, ere esan beharra dago, baina bai, denok gara bitxo pizka. Batzuk zapaldun bidea, badaz bitxo batzuk hobe zapaltzia, baina badaz beste batzuk maitxagarritxa bat diena. Bizipoza hobe moten da binak. Adi danok, esan dugu Azpeitxin, Bilbotik Azpeitxire joango dizela zapatuen, otsailaren 2an lagartik janikekin ze gusto. Ia burbiltzen garan. Bilbon, untzarekin izan duen bebai, otsailaren 9an apuntatu denik, 17 izango da. Eta gero Leko Festivalan bebai besteak beste, hori beha aukera hona dalako, zuek ikusteko. Ana, ez tematarugu, 20 minutu berbetan batera, 25? Ez nuke esango jan. Eta 25, Julenek esaten ez 25 daruzuz berbetan. 25 minututan, hain atsegina eta hain erakargarria eta hain dana iruditu zait? Hane? Esate baterako, ze fitxajo nahi egin duzuen, Jon? Bitu, ze ondo? Izen da, ez da euki casting agentziaik, Aguantatu behar nauten, ondo. Bazken ostean bat, olatzeten jakintzan lorarik ez, bueno, zuek ikusti, plazer bat izan dola bebai, eskenatuak izen. Zeuen musikarekin amaituko. Eskerrik asko etortziarren, Anita Parker. Zuei. Mila esker. Bortxe, musika. Adi, jarraitu beharreko taldie, laukoti, Anita Parker, ikusten zuie, 6 kanta diskuen, sekulako martxa ematen duena, zerpentsa ematen duena, ondo pasatzeko hori ematen duena. Haupa ekipo. Zure gortutan, eskutatu adina, jantzi arropa sexia, rimela eyeliner tazpainak, noski ada, emakumea zara, katzuna imperfektua. Zure gorputza,
ondo ezkutatu adina, jantzi arropa sexia, rimela eyeliner ta Espainia, noski ara, emakumea zara, akazuna imperfektua, erreala. Akazuna imperfektua, akazuna imperfektua, akazuna imperfektua, erreala. Zu zeu izan, ausartu eutxi, libre izan, emakume gizuzu nahi duzuna. Yo puedo ser tu hermana, tu hija Tamara, Pamela o Valentina. Yo puedo ser tu gran amiga, incluso tu compañera de vida. Yo puedo ser tu gran aliada, la que aconseja y la que apaña. Yo puedo ser cualquiera de todas, depende de cómo tú me apodas. Pero no puedo ser la que obedece, porque mi cuerpo me pertenece. Yo decido de mi tiempo como quiero y donde quiero. Independiente yo nací, independiente decidí. Yo no camino detrás de ti, yo camino de la para. Maloro, amante, sukaldaritza esklabua, iragarki edo postre, izatera deitua. Finar gala, izia eta koitada, larrua jotzeko soili, jaiotzara. Zu zeu izan, ausartu eutzi, libre izan, emakume gizuzu nahi duzuna. Zu zeu izan, ausartu eutzi, libre izan, emakume gizuzu nahi duzuna. Egizuzu nahi duzuna, egizuzu nahi duzuna, nahi duzuna, nahi duzuna, nahi duzuna. Pa para ba pa, pa para ba pa, pa para ba para pa para ba para ba para ba ba. Bueno, dantzan egiteko gogoz eta sutitzeko gogoz. Bueno, eskatu beharko diegu ahostako gure teknikariei ja onelakuek nahi ditugula, dantzan egiteko ketari dana. Hau pastuek, eskerrik asko. Eskerrik asko. Anita Parker.